Apirilaren 30ean bukatuko da epea Iruñeko udalaren gazteentzako literatur lehiaketara lanak aurkezteko. Lehiaketak 6.800 euro banatuko ditu saritan eta batez ere lan irabazleen edapena bultzatuko du ubebikoitza letragaztea.com webgunen bidez. Gune horretan bertan oinarriak osorik konsulta daitezke. Poesia eta narrazio laburra dira deialdiko modalitateak gaztelaniaz eta euskaraz. Hala, lehiaketa 31. ediziora heldu da, idazketa sormena eta irakurketa sustatuz. 1980 urteaz geroztik, 3.800 lan aurkeztu dira gutxi gora bera. Iaz 120 lan heldu ziren, 50 olerki eta 70 narrazio labur. Lehen urteetan zehar lan irabazleak jada desagertu den Iruñan behin literatura aldizkariaren bidez edatzen ziren. Duela 2 ediziotik ona internet erabili da paperaren ordez eta horrek persona gehiagorengana iristea ekarri du, idazten dutenen estimulua areagotuz. Ordenagailutik zein gailu mugikorretik eskuragarri egoteko berariaz diseinatutako ubebikoitza letragaztea.com euskeraz webgunetan 2019 eta 2020 urtetako lan irabazleak aurki daitezke. Hoien formatuari esker, testuak irakurgarriak dira pantailan eta deskargatu zein inprimatu daitezke PDF formatuan maketuta bai daude. Modu horretan, idazle gazteak irakurtzeko gune bihurtzea nahi da, bai eta bigarren hezkuntzarako material gisa erabili ahal izatea ere. Lehiaketan parte hartu ahal dute bizitokia edo ikastetxea orain Iruñan duten gazteek. 14 urte beteta edo 19 urte baino gutxiago badituzte lanak aurkezteko muga egunean. 2 kategoria ezarri dira adinaren arabera. Lehenbizikoan sartzen dira 14tik 16 urte bitarteko gazteak eta bigarrenean 17 eta 18 urtekoak.